Sartzen zeinen harrera ona egiten diguzuen beti, Ze jende ona dagoen hemen, eta zelako antzoki dotorea daukazuen. Eta ez antzoki da bakarrik, Hemen lasarten ospatzen da mundu osoko lasterketarik garrantzitsuenetako bat, ospetsuenetako bat. Eta bertara etortzen dira mundu osoko crosslaririk onenak. Eta ez da harritzekoa, ze hain gozo, hain atsegin hartzen dituzue, berriro ere etorri nahi izaten dut eta, Hala da, normala da hori, hain... Hip-hop xarango, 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 hip! Arraki xarango! Hondarribiko aireportutik onaino, 5 minutu eta 85 segundu. Hondarribiko aireportutik onaino 5 minutu hori ez liteke. Eta 85 segundu, bai. Ez da posible guk barrebusean ere 20 minutu baino gehiago behar izaten dituguta. Baina, zuek ez dakizue hau norden, Hau, Xorongo Mondongo, Afrikako txapelduna! Lasarteko krosrian, espreski parte hartzera, etorria, Erakutsi hankak, Xorongo, erakutsi hankak. Ira. Oiek hankak, Urdai azpikoa bezala, pata negra. Harritzeko Mirri, zenik ezagutzen ditudan crosslari afrikar guztiak, meharrak, argalak eta harinak izaten dira. Ojo, kontuz. Xorongo baino harinagorik ez dago, Baldakizua zergatik. Zergatik? Prestatzailea ni naizelako! Xorongo, ondo mondongo eta gero beltzak ondo. Orain ikusiko duzue denok, holako korrikalari harina eta bizkorra den Xorongo, Ja. Xorongo, hap, hip, hup. Mirri, zer da hap, hip, hup? Hap, hip, hup, abolio. 1, 2 eta 3. Xorongo, hap, hip, hup. Xorongo, gambara zumba. Gambaran zumba? Bai, ziarko, beraz, buruko mina Afrikako hizkuntzan. Mirri, sentitzen dut, baina ez dut uste Zorongo lasarteko lehiaketan parte hartzeko prest dagoenik, Oi, ez dakizue hau norden, Afrikako txapelduna, Xorongo, erakutsiek domina erakutsi. Ja. Baitzea, hemen Pokemon badagota. Noski, Pokemon Afrikako herri txiki bateko badelako. Mirri. Ez dut uste Zorongo sasoian dagoenik, eta ez dut sinesten inongo txapelketarik irabazi duenik, Noski, orain hauluta eta nekatuta dagoelako. Noski, estelako baskaldu, Zorongo. Zanga, dumba, eta gero... Jungo, Oxe. Zer? Gozea duela, txirri. Emaidak dirua. Eraman behar dia txuleta eta makailoa jatera. Txuleta, zer? Ez dut uste kirolariarentzat komenigarria denik txuleta eta makailoa jatea. Guri igual zaigu, ez da txiribiton? Xorongo. Zer, txiribiton ala Zorongo?
eta zua izasola. Ba, guri izugarri izan hemen gauden guzti adarra jotzen ari zaretelako. Gezurti alenak! Mirri, txiribiton, geroxiago eramango zaituzten makailua eta txuleta jatera, baina ez harineketan. Barrebusean! Jatu gera Barrebusean Zer moduz gipuzkoarrak Osondo gaude Babarre, babarre, babarre busean Babarre, babarre, babarre busean Babarre, babarre, babarre busean Baterik bestera Euskal Herrian Lasartera etorri gera Barrebusean Zer moduz lasarte horrak Ederki gaude Babarre, babarre, babarre busean Babarre, babarre, babarre busean Babarre, babarre, babarre busean Baterik bestera Euskal Herrian Pop, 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 Gipuzkoaran jatu gera Barrebusean Zer moduz gipuzkoarrak Osondo gaude Babarre, babarre, babarre busean Babarre, babarre, babarre busean Babarre, babarre, babarre busean Baterik bestera Euskal Herrian Lasartera etorri gera Barrebusean Zer moduz lasarte horrak Ederki gaude Babarre, babarre, babarre busean Babarre, babarre, babarre busean Babarre, babarre, babarre busean Baterik bestera Euskal Herrian Babarre, babarre, babarre busean Babarre, babarre, babarre busean Babarre, babarre, babarre busean Baterik bestera Euskal Herrian Ikusi duzue, nola Mirri eta Txiribitonek engainatu nahi izan gaituzten guztiak Txiribiton korrikalari afrikarraz delakoan, ez da? Orain datorrena, ez da beltza. Naiz eta beti beltzez jantzita azaldu, baina bene-benetakoa da. Aurrera, txan! Arratzaldeon! Ieu, arratzaldeon! Oida! Beno. Dena familian, Betiko lagunak, betiko magoa eta betiko jokuak. Iopole! Barkatu, lagunduko jazu pitxin bat akarrik. Txalo bero bat, eskarrik asko! Eskarrik asko. Zorri. Oida. Oso ondo, eskarrik asko. Aurrez aurretik, mila esker. Barkatu, txan, izena? Isa. Oso ondo. Isa! Isa irekin! Ese eta Isa! Hau ospatu behar da. Jontxo! Tok! Txantxauza. Isa, hartu. Zer da? Hau bista! Oso ondo, edalontzia. Isa, edalontzi arrunta. Kopatxo itxura, baina zulo bakarra, nun esango genuke daukala. Bekaldian, ez. Goitikan, Oso ondo, Isa, alde batetik, edalontzia. Eta bestetik, demonei, txampona. Bai, barre guztian ez dago, presupuestori, reior! Adi, txampona sartzeko, nondikan sartuko genuke? Goitik, oso ondo, Isa. Txampona sartzeko, goitik, betik, ezin da sartu. Bai, beitu, Isa. Gauzatxo bat ingo dugu, gaur fisika, hau txiko dugu, beitu. Betikan ezin da sartu. Goitikan, bai. Adi, hartuko txampona eta beitu, Bat, bi, eta hiru. Eskarrik asko. Adi. Baten batek pentsatu dezake, Jontxo, txane daukan abilezia ondia, eta zein du, bota, kurba itxia eman, eta txaka, sartu. Zerengo du, beitu, errepikatuko du, baina kasu honetan, Isak
bere eskua tapadera gisa jarriko du, edalontziaren gainean. Jarri tapadera gisa, baina ondo, Ez da zirrikitorik, ez aurrera. 1, 2, eta 3. Uau! Irudimena! Adi. Oain dikan ze diote, abilezia dala, ez, abilezia ez. Irudimena, imaginazioa, adi, 1, 2, eta 3. Oain bai. Eskarrik asko. Bueno, zer ego du? Isa, geldigo, hortxe. Zertarako egin dugu jokutxo hau. Aitzaki gisa zan nere edalontzia aurkezteko. Ondo, alde batetik, edalontzia. Eta bestaldetik, hoi da. Bueno, kaxa eta barrun, baraja. Ondo, nastu mesedez, isa, jende behira. Bestela jendia pentsatu zake, jontxo, konpintxa duta daude. Ez, nasketa, argita garbi, oso ondo. Isa, nik kart ez hobetu ara indikan. Kartak irikiko ditut, eta Isak aukeratuko du bat, nahi duna. Errez gogoratzeko. Ba, ez dakit, iru, bat, irusta, iru, beltza. Nahi dezuna. Nahi dezuna, Isa. Bat hartu. Bai, hartu du, oso ondo. Baraja hemen utzi, nik ez dut ikusi behar, utzi karta, eta ikustatzue. Bai, ondo ikusten da karta? Bai, bueno, oain da, karta bakarra, baraja osoan karta bakarra, baina nisak hartu. Karta ze kolore dauka, gorria edo beltza? Gorria, beraz, rotuladore beltza emango diot, eta kartaren aurpegian zeure sinadura esarri. Zertarako, horrela, baraja, bera daukan, karta, bere sinadura daukan, karta bakarra izango da. Ez bakarrik barajan, ez. Mundu osoan. Eta mundu esaten denean, da, mundu mundiala, Adi, ojaldato gero galderako goia, Bai, sinatu, mesedez? Horrela, karta bakarra izango da. Ondo? Sinadura nabarmena. Ondo, ekarri? Sinadura nabarmena, ikusten zute? Sinadura ikusten da? Bai? Bueno, a ver, konzentrazione. Beltza esan dugu, ez? Bai. Gorria, orduan bosteko bihotza. Bai? Ez du axolarik. Beitu, Hartu karta, utzi rotuladorea, oso ondo. Bere sinadurarekin zertarako horrela, zergaitik horrela nik ezin dut bere karta, bikoiztu, edo trampetan ibili. Ondo? Adi, Itxi, eta baintzune dezunean esan nahiko. Oso ondo, sartu. Oso ondo. Eta bere karta hor sartu. Ez detela sartu? Ez detela. Hor aldo zure karta. Ez, ikusi? Hartu, berriro. Esaten zidan, ez du sartu! Bai, sartu dut. Hartu? Oso ondo. Bale. Eta hor dago bere karta. Beitu, moztuko dut, moztu esan nahiko nahezunean. Nahiko? Hortxe. Oso ondo. Ez da izango. Ez? Oso ondo. Bueno, hau ba, ezpere boltsikoan sartuko dugu. Bueno, hemen rotuladorea, non utzi rotuladore hemen dago. Bueno, sinatu duzu rotuladorekin. Rotuladorea magikoa da. Zergatik handiot magikoa? Zeren eta rotuladori esker bere karta bidai magiko bat egin du. Galdera nagusia da, non dago zeure karta? Andoainen, Gasteizen edo Barajan? Ez. Zeren eta bidai magiko bat osatu du? Eta zeure karta, bai? Bai? Karta bat dago boltsikoan, baina karta munduan asko daude. Baina gu bilatzen egia karta bat bere sinadurarekin, bai? Ze karta zan zeuria, barkatu? Bosteko? Bai? Bosteko bihotza. Eskerrik asko. Adi, Isa. Bera, galdezkango da, baina zemen pa posible, nola da posible? Beitu. Bere karta, sinadura eukiz, magikoa bihurtzen da. Bea bakarrik bidaia egiten du, eta bea bakarrik boltsikoan sartzen da. Ni bakarrik erakutsi barde eta kitxo. Beitu, Karta hartu, itxi, adi, 1, 2, eta 3. Mesedez, zeure bi behatz, sartu poltsikoan, eta atera suabe. Zer da? Bai? Bosteko bihotza zeure sinadurarekin? Jontxo! Eskarrik asko. Isa, oso baino. Oain bai,
karta frogatu deu, karta benetan magikoa da, eta azken mugimendua, eta horrez aurretik eskerrik asko jaso ditudan Txalo, Goxo eta Perengatik. Adi, nahiko? Oso ondo, sartu hor? Adi, itxiko deu eta naztu. Oain denok, bueno, gelituko zinate, zeure kartatera, Ez da zeure karta. Jontxo, adi, behitu zerengo dugu. Moztu, eta hemendikan horrera ez ditut karta ezertarako ikutuko. Bueno, bai, bakarrik banatu, eta kitxo, karta banatu, edalontzi hartu, etzan, artxila, mortxila! Eta hor karta badagoz. Bai, Jontxo, hau da, bai, eskerrik asko. Isa, eskerrik asko. Bueno, lasarte, Euskal Herria, eskerrik asko, urrego arte, abor. Hemen datoz guraxuak! Gaur barrebusen etorri ordez, ala nondik azaldu zaizkigun. Hauek dira, bitxuak. Kaixo, arratsalde, ongi etorri. Ongi etorri guztiai, zer modu zaudete? Ondo altzauete. Aizue, zumba eta korrik ebili zaigu hor mondongo edo nola zen auskalo. Ta zuek ere lasterka etorreziate, ze kirol zaleak altzarete ba, kaso zuek? Bai, ta ze kirol duzuzu gogokoen arkaitz? Pelota. Eta pelotaririk balduzuola espezialik gustatzen zaizunik? Ez. Hemen arkaitz ezagutu duzu, baina bere atzean dagoen hau Maite da, bikote horiko partaide, ongi dakizu bezala, eta Maitei gustatzen altzaio pelotarin bat. Eugi. Eugi gustatzen altzaizu, eta zeatik? Ondo jokatzeulako. Bueno, oso ondo iruditzen zait. Nik Txalo bat eskatuko dizuet, bikote horiarentzako. Eskarrik asko etortzeagatik. Hemen duzuen bikotea berriz, bikote berdea da. Garazi eta Jose ditugu. Zer moduz, Garazi? Ondo. Azken boladan, bikote berdeko guzik begi berdek dituztenik, ez da egit, propio kastin bereziren bat pasatzen duzuen, baina izugarrezko begiak indatoz hauek. Zuri kirole egitea gustatzen altzaizu? Bai. Bai? Eta zertan zara zu trebea? Kirolan eta futbolean eta saskibaloian. Gol asko sartzen dituzu? Gutxi, baina batzu bai, ez da? Bai. Eta kirolaririk aukeratu beharko bazenu, zein aukeratuko zenuke? Ez dakit. Ez dakizu? Ez duzu zure logelan alako posterri kirolariren batenik edo? Ez. Ez, Eta aitatxok? Ez. Ez dakizu? Zuri kirolariren bat gustatzen altzaizu? Bai, errealdetik Lorene eta asko daude. Bai, orduan futbolzalea zaitu guzu, ez da? Bai, pixka bai. Ez da momenturik onena den, baina, Txalo handi bat emango jogu. Arratsaldeon, bikote? Kaixo. Hemen lasarteko mutilik zintzona. Ez da? Bai, zea. Nor zaitu guzu? Joseba. Eta zure atzean dagoena nor da? Kontxi. Joseba eta Kontxi lasartearrak eta txintxo-txintxoak. Zuk ze kirol duzu gogokoen? Bai. Bai, ze kirol duzu gogokoen? Tenis. Tenisa! Baldakizu tenisan jolasten? Bai. Bai, Eta kirolariren bat aukeratu beharko bazenu, zein aukeratuko zenuke? Sampras. Hori zer da, abal txisketakoa hola? Nongoa da hori? Ni zer dakit. Ez da nik horretik aldetzeizut, Txalo handi bat emango aldiegu, ongi da! Beno, lagunak, oso kuadrilla jatorra daukagula konturatu naiz, baina ez dakiguna da txiki hauek zer dioten bere gurasoetaz. Beraz, hori entzuteko unea denez, zatozti txikiak eta zuek jarri elkarren babesean premiarik izango duzu eta. Nire aita Jose ditzen da eta autobusetan egiten du lan. Aste santuan Hueskara joan ginenean puruarekin joan zen bidaia guztian, nire osabarekin. Eta nire osabaren kotxan joan ginen. Nire aita beti gauean terrazan jartzen da, edari batekin edo puruarekin. Nire ama Kontxi izena du eta oso polita da, arraina asko gustatzen zaio
eta txintxua da. Hernanira joaten da aerobik egitera. Nire ama oso gaiztua da eta bidurrikeriak egiten dizkit. Eta restaurante batean egiten du lan. Eta janari oso goxua ematen du. Eta nire amak ipurdian jotzen dit oso fuerte. Nik Plaza Olako trena ja etzela existitzen uste du, baina hemen puru kontuak eta ditu ditut, eta zuekin Hueskara junezkeo, Plaza Ola baino beltzago iritsiko dira, ez dala? Gutxi gara, bai. Gutxi gora bera, ez da? Eta Kontxi, olako gauzek entzun da, gustora egongo zera, galdutare igual da. Euskal Herri guztian aurren olako kontu politiak entzun ezkeo, eta zure semean ahotik? Bai. Kontent, ez da? Bai. Txikitxokorako ondotorreko zaizu batipat dantzarako aerobika jakitea. Bai. Eta Maite, egik aldie kontu guztioik. Bueno. Erdik, ez da? Erdik. Ba, denak, gauza, txarrak ez ditu esan, Hola, janarik goxo-goxok eta prestatzea itule. Ze gustatzen zaizu gehien ama prepatzauna? Makarroiak. Makarroiak, normala. Basoa ez tezuen lekuetara, orain beroketarik eta kein behar dituguta. Jarri diezagutela txikitxokoa altxa denok, eta astindu gorputzak behar dan bezala. Txikitxoko, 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 txikitxoko. Eseri denak. Ikusten duzu bezala hasi behar dugu jolasean eta lehendabiziko jokuak, uztaiak jaurtikitzea izena du. Asgatia zen bikote horiarekin. Maite, pronto altzaude, zelako punteria daukazu, ona, jartzaite zure lekuan. Ja, animatu emakume hau, Denan premia izango duta, ja! Animo, Maite! Epa, ia, gertu zen hori! Epa, lastima, eskerrik asko, Maite! Jose, ja, kauboia izateko moduko azaren. Ja, bota nahi duzunean, bai? Epa! Izan, beso luze xamara dazke gizon honek eta oso ondo! Ja, Kontxi! Emakume aerobik zale eta politia bere semearen esanetan ez da gertatzen oso ongi denak, oso ongi! Bueno, puntuak banatzeko garaia iritsi da, eta oker ezpana hobentzat, bikote horiak eta arroxak ez duenez sartu, 0 kilometro emango dizkiot bai bikote horiari, eta 0 kilometro bikote arroxari ere, Eta kasu honetan, sartu duen bakarra eta propina gisa, 2 kilometro bikote berdearen zat. Bigarren probak, adientzun du izena. Kasu honetan, beti bezala, gure musiko partikularra behar dugu. Datorrela, Aitor Furundarena. Kaixo. Kaixo. Arratxaldeon, ongi zea? Bai, eta zu? Bai, auspoa astintzeko modun? Bai, beti. Bai, beti. Bai. Bueno, Aitor, zure laguntza behar dugu, kantu bat behar dugu, eta kantua zein dan jakin nahiko genuke? Esateko ze kantudan behar badagunena lehen da biziko estrofa beste izango da. Bueno, iruditzen zaizu? Animo, ia, nola iten duzun? Ia. Kantatutzera nua bertso bat edo bi, eren ningun jarria gizon arruntari, Antonio Lorentxo edo Jose Mari, gauza ederra denik ez ukatuneri, gauza ederra denik ez ukatuneri. Politxa, eta orain jarraituko dugu, baina erne, Kontxi, galdera zuretzako izango dirata. Goizian jenkitzia lehenbiziko gauza, hau azabaldu eta jazten ditut galtzak, muturra garbitzeko nolako zalantzak, ezin kendurik nabil luaren horratzak, ezin kendurik
nabil luaren orratzak. Kontxi, banoa, Goizian jekitzian zer da egiten duen lehen gauzetako bat? Batekin nahikoa da. Galtzak jantzi. Goizian jekitzian haua zabaldu eta galtza jantzi. Oso ondo! Txalo, ondi bat berai. Kontxi ja dardar batian zeon. Bueno, bigarrena. Zer garbitzeko sartzen zaizkio zalantzak? Hortza garbitzeko. Horpegi garbitzeko. Ontzat emango dut. Muturra garbitzeko, bai, hoxe. Joseba, sentitze dut, baino koskorreko eman gabe, gehatuko zea. Eman nahi aldiozu. Bai. Baina eman suabe, Eman. Hola, oso ondo. Bueno, jarraituko du, Aitor. Ja. Kafesnia hartuta horrekin batera, albaldin batet behintzat noa komunera. Aurrian papera eta atzian papera, periodikua leituz ilustratzen gera. Periodikua leituz ilustratzen gera. Ia, banoa, Jose, Lasai dago, gizona gaina. Zer hartuta doa komunera? Kafesnea. Kafesnia hartuta, ondo. Hor batek zerbait esan du baino, ongi. Aurrian eta atzian zer? Papera. Papera, bai hoxe, oin denok ite du normalian da, oi bazekin, oso ondo, txalo ondiba, berai. Garazik ez dio kaskarrekoik eman nahi atxai, ez da? Eman nahi aldiozu kaskarreko atxai. Emaiozu. Bueno, Arkaitz, kaskarreko emateko prestatu eta Maite, belarriak erne. Aitor? Etxetin galanera nua nahiko mantxo, realak 4-1 galdu zuen atzo. Kalean bizakurta beste hiru atxo, egun ondon Pepito eta Don Alfontxo. Egun ondon Pepito eta Don Alfontxo. Bagoaz, nola doa etxetik lanera? Hortzeoz esan dute? Mantxo. Bai, nahiko mantxo, ongi, beste galdera. Zenbat galdu zuen realak? 4-1. 4-1, bai hoxe, txala handi bat beraie. Bueno, Aitor, eskarrik asko zure laguntzagatik, eta puntuak, kilometroak ematen oso errez daukagu orain. Kasu honetan, 2 kilometro bikote horiarentzako eta zuen txaloak. 2 kilometro bikote berdearentzako ere. Eta 2 kilometro bikote arroxarentzako. Hirugarren probak galtzerdiak zintzilikatu du izena. Kasu honetan, txikiek bikoteak egin beharko dituzte, galtzerdi pareak osatu beharko dituzte. Eta helduek korrika batean ekarri, 6 pare osatu arte, zuen lekuetara zoazte, eta lehenik 6 pare osatzen dituena, garaile, beti bezala. Ia ba, orduan, pres bazaudete, Joseba jasi da behidatzen, ikuste aldezue. Hau bitxo hau. Ia ba, 1, 2 eta 3! Bueno, Maite fuerte hasi da, bigarren parea ere ia zintzilikatu du, hori da ziztua emakumea. Bueno, flekin joak eta denak atzera bota, gona jaso mantalak, bikote horiak laugarren parea jarri du, bikote arroxak 5garrena jartzen ari da, bikote berdeak 5garrena ere, horiak ere 5garrena jarri du, eta horiak lehenik, arroxa 2garren, eta berdea 3garren. Ezta? 6 daude, bai, ongi, zaudete hemen. Beraz, lehenik horiak aldatu direnez, arroxak 2garren eta berdeak 3garren, 0 kilometro bikote berdearentzako, eta txalo bat. Kilometro bat bikote arroxarentzako, eta 2 kilometro bikote horiarentzako. Eseri lasai. Bueno,
Eseri ditugu lagunak eta patxada ederrean daude, baina hemen berdinketa bat daukagu eta guri berdinketak etzezkigu bate gustatzen. Hautsi berre dago. Beraz, zurekin hasiko gara Maite, zatoz, eta erletegira egintzazu, atera zazu nahi duzun erlea. Ia noraino heltzen den. Bueno, asko atera da eseri zaite, eta Jose zure txanda da orain. Izatik iruditzen zaite, baino kostako zaizula hoi... Ja, nire ondoko bate barra duzu. Ba, ez duzu hainbesteko zorterik izan, eseri, beraz, gaurko talde irabazlea, bikote horia da! Eta gonbidatuko zaituzte, etor zaitezen ona aurrera, gure lagunak etorriko baitira opariekin, barrezale txartelak, oroigarriak, liburuak, diskak... Beraz, gaurko irabazlea bikote horia dugu, eta eroski bidaien eskutik, Euskal Herriko dozen nekazal turismoetan asteburu bat pasatzeko aukera izango dute. Eskarrik asko etorri zatelako, oso kuadrilla jatorra izan zaten, oso ongi pasa dugu zuekin, Joseba. Bai! Bueno, mila esker etortzagatik. Kontu bat. Hauek gauza guzti hauek, bai erregalia, eta gero zera nekazal turismoko txango hori. Bai. Eta guretzat eserrez. Zuentzat? Beti pobre eta miserable. Lehenik eta behin gurasoak eseriko ditugu, bai? Izatuzte, gurasoak eta aurrak, eseri, lasai. Eseri, lehenik. Azkeneko tximuak. Bai. Inork ez digu maite, inork ez digu kasorik egiten. Mirri eta Txibiton, zer zabiltzate orai? Zer? Bai. Esaldi gulen nago esan. Bai, txuleta jatera emango zaituztet. Akoratzen atxaret, esan du, ez da? Bai, ez uste dut. Bai, lasarteko lagun batek izan ziuk, ezin jeskoa dela. Guztiz ezin jeskoa dela. Behiak gaixotu indirela, erotu indirela, esponjalitis encefalagiforme. Eta erotu indirela, eta bereak erotu eta ez taula txuleta jaterik. Baina nola da hori posible? Nola erotuko dira bilak? Mirri eta Txibiton. Ziribiton erotzea handezela izango nintzen. Mirri eta Txibiton, nik esplikatuko dizu ez zer gertatu den. Egia da, behi batzuk gaitz bat hartu dutela, eta gaitz horren ondorioz, burura eragiten diela. Beraz, horregatik esaten da erotu egin direla, besterik ez? Zer egiten dute, erokeria egiten aldituzte ba. Baina, ze erokeri egin ditzake behi batek, Mirri? Zer erokeria, kantan, dantzoia, Ez dago horrelakorik. Baina badira abere batzuk, alakoak egitez dituztenak, baina oso ondo eginak artistak bai ziren. Tximutxa, zorria, arkakusua, haiek bai dantzari eta kantari finak. Herri batean ikusi dendik, tximutxa gitarra jotzen, arkakosua berriz tangoa, zorriarekin dantzatzen, euli mandoa, ezarriakin, kanta polita kantatzen, eta eulitxo, sudur luze bat, haientzat dirua biltzen. Plazazar baten erdian zuten beren funtzioa egin, zortzietan hasirikan beren sinfonia ederrarekin, anjo zituzten lau obertura introduzioarekin, kontentu xamar jendea laja zuten kontzertuarekin. Kontentu xamar jendea laja zuten kontzertuarekin. Funtzioa dirigitu zuen tximutxak ederki xamar, batuta zila resko batekin sentimentuz eta azkar, pianoetan ere atzaparra ez zuen bada hain xakar, Urañako direktoreak Parisen ez dira amar. Urañako direktoreak Parisen ez dira amar. Alkarturikan joan ziran danak, herri hartatik bestera, beren instrumentu guztiekin, kontzertuak ematera. Hango jendea, tristez egona, arraskon solatutzera, ta beren buru entzatzateko dirua irabaztera.
ze kantu ederra entzun duguna, eta animaliak aipatzen ari garen honetan, zera gogoratu naiz. Zuek bidaltzen dizkiguzuen marrazki askotan animalia piloa izaten dela. Zertaz ari naizen, Eurodisneyko bidaia zari naiz. Izugarrezko gauza politiak bidaltzen dizkiguzue eta nik gonbidatu nahi zaituzte eta gauza gehiago itea guk oso gustora hartzen dituguta. Badakizuen nora bidali behar dituzuen, ezta? 9. postakutxa, 20.080 Donostiara. Baina animaliak bakarrik ez dizkigutzue bidaltzen ez. Bada zarauzko neskatxo bat, adibidez begira zer bidali digun. Honela izena du Nora Unanue, 6 urte ditu, eta ezagutzen alduzu haun orden. Elbi da, eta norekin dago? Xixirekin dago, baina hau hola ikustea baino ez alda hobe bera aurrez aurre edukitzea. Datorrela ba, Elbi! Arratsaldeon Lasarte! Azen marraski polita, ez da? Baina gaur ez dago Xixi, gaur Lester dago. Ez da Lester... Katxondeoa! Hori da! Oso ondo egin duzue. Horregatik, ondo egiteagatik, gaur, aktuazioa gukatu ondoren, gongiratuko zaituztet afaltzera. Wow, afaltzea! Zuen etxean! Katxondeoa! Ba, ona zer bidali neska batek, begira. Eskutiz bat. Barrebusako jarraitzaile amorratua bada. Eta dio, begira. Barrebusako bi artistarik guapo. Dotore. Eta jatorren entzat, Elbi. Elbi. Eta Lester. Lester, ni naiz Lester. Eta honekin batera, kutsa bat, baina kutsa goxokiz betetako kutsa bat. Goxokiz! Goxoki, tata, goxoki. Baina banatu behar ditugu. Eta nola? Igarkizunetara, asmakizunetara jolastuko dugu. Bai. Begira, nik igarkizun bat esango dut eta asmatzen baduzu 3 goxoki zuretzat izango dira. Alright. Ez baduzu asmatzen, goxoki niretzat izango dira. Eta gero aldrebez, ulertu duzu? Venga, hasiko gea, lehenengo igarkizuna. Erne ba, begira, zuek entzun, begira. Beti lehorrean eta beti bustita. Zer da? Nola da? Beti lehorrean, ez esan, eta beti bustita. Zer da? Lehorra eta bustita. Lehorra eta bustita. Aki zer den. Utziko ju. Zer da? Kaltzontzillo bat. Nola kaltzontzillo. Zuek badakizue zer den? Zer da? Jakina, mingaina. Mingaina. Lester, zer? Galdu buzu. Galdu. Ordun, bat, 2 eta 3 niretzat. Lester, ez azerretu mesedez. Zure txanda da. Orainik? Bai, esan zure igarkizuna. Esan. Zer da gauza bat? Gauza bat. Kanpotik txuria, bai, eta barrutik horia, zer da? Pentsatuko de, kanpotik txuria eta oso erreza da. Erreza? Bai, oso erreza da. Kanpotik txuria eta barrutik horia, arrauz bat da. Ez. Ez da? Ez da. Zer da ba? Txinatar bat maindire batean bilduta. Katxondeoa! Bueno, parraze duzu, Tori, zuretzako bat, 2 eta 3. Azkarra naiz, oso azkarra naiz. Azkarra da, ez dut uste, begira. Ikusteko ni, zu, baina azkarroga naizela, abantaila bat emango dizut. Abantaila? Begira, igarkizun bat esango dizut, eta asmatzen baduzu, nire goxoki guztiak, 3 goxoki,
emango dizkizut. Denak. Baina, eta ona hemen abantaia, ez baduzu asmatzen, goxoki bakar bat emango diazu. Ulertu duzu, Eta zuk ulertu zu, olai. Hasiko naiz, erne ba, begira, Bi esi zurien artean, dago lore gorri-gorria. Eguraldi ona, edo euria, beti dago bustita. Zer da? Bustita. Beti bustita. Dakit. Badakizu zer den? Daki. Zer da? Gabardina bat. Ez da gabardina bat. Ondo pentsatu, zer da? Zer badakizu, Zer da? Mingaina. Mingaina berriz, bi esi zurien artean, hortzak, kolore gorri-gorria dauka. Eta bustita dago. Orduan, Lester, emaidazu goxoki bat. Bai. Zazerretu. Mingaina. Orain beste bat. Beste gakuzun bat? Begira, beste bat, Begira. Balio dute jateko. Eta horriak pasatzeko. Eta asmatzen baduzu, baita txaloak egiteko. Zer da? Gaki zer den. Zer den? Mingaina. Ez da mingaina, ez da? Zer da? Eskuak. Jakina eskuak balio dute horriak pasatzeko, txaloak egiteko. Lester, ez dakizu. Orduan, beste goxoki bat. Nire txal. Orain nik. Zer? Nik esan nahi de goxoki gan. Bai, baina abantaia bat emango dizut, Nire goxoki guztian zure baten kontra. Olai. Esan, zer esaten digun gure Lesterrek. Zer da gauza bat? Gauza bat. Zagala. Bai. Eta luzea. Bai. Lau motor ditu. Lurrearen gainetit eta egiten ditu. Eta itxasoan sartu. Eta gero mendian igo. Bai. Eta gero lau tomateak landatzen ditu. Lau tomate landatzen ditu? Bai. Eta lau motorrekin? Bai. Eta itxasoan sartu, eta gero lurraren gainetik, eta... Gai. Eta gainera, bai, siesta egiten du. Zer da? Siesta egiten... Zuetak izue? Lau motor, Ez daki... ez dakit, benetan, zuk irabazi duzu, txapelduna! Katxondeoa! Orduan, arrazoia daukazu, Tori. Nire goxoki guztiak zuretzako. Bat, bi, hiru, lau, 5 goxoki zuretza. Agur. Nora zoaz, Lester, etxera. Nora etxea, txon. Etxera jun baino lehen, esan behar diguzu, ze demontre de hau. Ze hau. Gauza hori lau motor dituen gauza, lurraren gainetan ibiltzen dena, eta zer da? Ez dakizu. Nik ez daki. Hartu goxokia, ze nik ere ez dakit eta... Katxondeoa! Trampatia. Guazen etxera. Agur, Lasarte. Berarte. Bueno, lagunak, eta orain zer egingo dugu? Orain? Ze banat ditzaket? Bai, hoxe patineta banatzeko unea da, txirrista txingoa banatzeko unea da, atera zuen txarteltxoak ondo begiratu zenbakiak, eta laguntzaile bat egingo dio dei. Datorrela, Joseba! Kaixo, Joseba, hori da ibilera hori. Ja? Noaino jumarote deu? Hola, ondo. Kaixo, Joseba. Zer moduz? Zuk lagunduko diazu? Bai. Hemengo bi lagunentzako, 2 zenbaki atera behar dituzu. Nahi duzunean zoaz, markagailura, zozketa gailura, eta atera 2 zenbaki. Ja! Bueno, hemen oain Joseba Jurdai azpikoak erola oparitze izkie, baina, berak, 0, eta 9 zenbakiaren jabe.
zenbaki da, Joseba? Laua, zazpia, eta bosta. 275 zenbakiaren jabea ere hurbildu dadila. Beno, Joseba, eskerrik asko zure laguntzagatik. Txalo ba Josebarentzat, eta datozela sarituak eta patineteak. Beiratu da aurrea. Zein baino zein politiagoa, ezta? Ez aldira politiak? Bai, hoixe, eta nortzu diran jakin nahiko genuke guk. Hemen, hile horia daukat. Nortza ditu zu? Maigi. Maigi. Eta Maigik zenbat urte ditu? 6. 6, baina izugarrizko neska handia zaude, Bai. Zuk ze jaten duzu horren handia egoteko? Denetatik. Denetik, hola gustatzen zait, bi musu mezituzu. Oso ondo. Eta hor aldamenean dagoen hori zer da? Hemen dagoen hau. Patinetea. Eta gustatzen zaizu? Bai. Eta zuretzako nahi duzu? Bai. Ba, hartu eta zoaz. Eta zu nortzaitugu? Helene. Hau berriz, hile beltza. Morena esaten den hoietakoa. Eta Helenek zenbat urte ditu? 7. 7, eta zueren eskapuska izugarrizkoa? Zuk ze jaten duzu? Ze gustatzen zaizu jatea zuri? Makarroiak, nire bai. Ba, hartu patineta zuk ere eta disfrutatu, ibili zaitezte lasarten barrena ziztu bizian. Txibi, zertan nago hor babarru naundi hori eskuan. Txibitoin, segertatzen zaio txirririk gaixorik aldago? Ah, bai, segiat. Esponjalitis encefalogeferrumre. Hau ez dela txirri? Egindako eskultura badela. Berriala ikusiko dugu, txirri den edo ez. Ikusiko duzu. Hau ez da posible. Izugarrizko atzimurra eman diot eta moitore ez da egin. Ikusiko duzuen olako barreak egingo ditugun. Berehala jakingo dugu. Aizue, nik txirririk kilimak egite dizkiodan bakoitzean, izugarrizko belarrondokoa ematen dik. Ez dut ezin entenditzen. Baina, benetan hor da? Txiribitonek egindako... Txibiton. Eta txirrik maldaki olako eskultura egin diola. Ez? Beraz, neuk esango ziot, Neuk esango ziot!
sorpresa duan, motel dutxatik atere berrian, hau. Bai. Zer? Ja, zen, iruditzen zaila. Ez zio, admik, honen besteko antza ikusten? Ila bera ez nik bezalakoa? Txiribiton, non dago txirriren eskultura? Txirri, saldu egin duk? Saldu? Baina, momen txirri nola ikusiko dik, babolio! Nork erosik? Ja? Ui, Txiribiton! Wow, Txillidaleku museoak erosidik! Ez da harritzekoa, hain artista handia Txiribiton, hain gauza bikainak egiten dituk. Ze gustora eta lasai joango naizen ni Txillidalekura, nire eskultura bertan ikustera. Txiribiton. Benetan, tipo bikaina izi gauza hauek egiten. Eta denak, zera, mailuz egiten ditu gainera, Txiribiton? Hemen zerbait ezabilek ondo, Iziarra hau oso biguña duk arriskoa izateko, Hau, iziar duk. Bai noski, plastilinaz egina baizego. Plastilinaz, eta hori nabari da gainera. Plastilinaz? Bestia sinisten. Hau, iziar duk. Begira, iziar orain bere kamerinoan dago. Eta hau, iziarren eskultura da Txiribitonek egin duena. Bera oso artista handialako. Eta hain ona denez, hain ondo egiten dituenez, iziarren iguala egin di. Itxo. Aproba bat ingo dio. Denok badakizue iziar nirekin guztiz maite mituta dagoela, ez da? Orduan, musu emango dio. Musu emandakoan, emozionatzen espada, eskultura izango da, neski. Baina emozionatzen baldin bada, iziar izango da, Niri, benetan proba egokia iruditzen zaida. Egokia. Eta xamurra, eta romantikoa. Banoa, ui. Etxen. Horatxe. Zerkatu. Kopelaz, ez da bat ere moitu, Wow! Txiribiton! Ba, esuen, gizurra ematen du, baina ez da iziar, eskultura bada. Museo mandakoan iziarrek beti itzuli egiten dik xamurkiro. Eta ez da moitu beraz. Baina izue, iguala da, Manua iziarren gana, manua beraren gana, esango idiotonako eskultura duen! Primeran, iziar, primeran! Guau, aldatzera, Txiribiton, guazen beste ekartzera, torri. Ondo ateratzen ari du motel, ondo ateratzen ari du. Eldu, kontuz. Horaz. Ikondo zein duzak ni, erropa zaldatzera nia, gero arte! Iziaz, xatos bizkor. Txiribiton? Baina, zesan didat eskultura eder bat indiazula? Berriro ere saldu? Pelas, honek eskultura guztia saltzen ditu. Eta nora? Bai, egia da. Londresko museora saldu du. Han egongo naiz Napoleon da Kleopatraren artian jarrita. Ze gustora joango naizen Londresa nire irudia ikustera. Txiribiton, eta zer daukak hor eskutatuta? Zer? Ai ama, nola emozioa. Ialda niri ere eskultura egin aldidak.
Ai, niri disculpa, ai. Benetan. Ai. Poniki, Mirri. Hau sorpresa bat da, eta... Jumpila. Begira, gauza bat. Begiak itxi, Mirri. Itxi begiak. Begiak itxi. Hori da. Itxi begiak, Mirri. Hori, begiak. Itxi begiak, Mirri. Hori, Mirri. Hori da. Eta nik esan dagoen zabalduko dut. Txiar. Zer politia alda? Oso politia alda? Mirri, nik esango nuke zarena baino oraindik ere politiagoa geratu zarela. Ez da posible, hori ez da posible. Mirri, guk esan dakoan zabaldu begiak, ea. 1, 2, eta 3, zabaldu begiak! Migirri, ire igual aduk. Ia izela esango luke, ira nahi bizkia. Begira, ire begiak bizkik, ire sudurra, ire izatza. Mirri, lasai, gero txotxe bat besterik ez da izan. Aseran ikusi duzun eskultura hura? Txirri berazen. Gero ikusi duzuna? Ni neroni. Eta hau... Tira, Mirri, esan diagu txantxa bat besterik ez dela izan. Zergatik egiten duk orain nigar? Zergatik egiten dudan negar? Bai. Ba, azto txorrek benetan nirekin antza duelako. Eta orain, are gehiago. Astoaren abiada, astoaren abiada, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria. Arre, astotxo, biartolosarako, handik zere karriko, norentzako, Astoaren abiada, astoaren abiada, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria. Asko izan dugu inguruan, baina ezin dugu alde egin animaliak bezala. Hau da, agurrik esan gabe? Agur! Baina agur motza izango da, motza benetan, urrengo astean berriro ere, hemen izango bai gara, lasarten! Ordura arte, txintxuak izan, nahi baduzue, ongi izan! Hemen utzita gura dizkideak, hemen aurtxo eta guratxoak, hemen barre algara eta irriak, barre busartu eta bagoak. Agur, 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 herriz herri goaz, agur.